Gure iparragirre goratu dezagun. Enekien zendunik hainbesteko lagun. Beragati geragu herriko euskaldun. Baina tiestoak apurtzen etzaitea jardun. Hoiek bera botatzen hainbeste kostata. Utzi behar dioz baten bati marka. Baina loreak bota besteik etzan falta. Herri aur lore gutxi jaso lortua izan datan. Ez du importa la rosa edo krabelina. Hori goratzeko alda zibilek egina. Batzuek lorea eta bestek balina. Haiek beti berdea daukate jardina. Gutxinez trikornioa ondo apuntatu. Ez dete mendigoitik ondo kalkulatu. Muera sagasta ere zuk dezu kantatu. Zuk ere hori utzi eta zerbait hartu. Gernikako arbola orain dikantzutik. Baina ezkurrematen ari da gogotik. Ezkurretik utxita asko du urretik. Olakorik ez dator ote Londresetik. Hiru edo lau hildako izan omen dira. Irakurtzen zertxo bai bakizu sikira. Espainia nagusi hemen eretira. Iparragirre berriz heldu da herrira, bere historioa entzuna aldezu. Batera entzun dugu, ardi beltzen aizu. Ark sonatu zituen gu eta urretxu. Zazpi ardi beltzena zeiruditu zaizu. Zazpi Euskal Herriak esan nahi altzuan. Ez dakit aspaldian zertzuen buruan. Behintzat ondasuna gutxi hartalde antzuan. Hemen gutxi eta asko utzi du munduan, ezagutu baitzuen berak mila mundu. Baina lanerako etzan askotan egon du. Ta denbora paseak harri bihurtu du. Ta harri horri kantuan ez algerari gu. Urretxukoa dala gabiriko erdia. Bota beharra zuen bere alegia. Gabiritarra omen zan aman aurpegia. Baina urretxukoa bere iztegian, gabiritarra ezin da izan taten horra. Hori esatea ez alda aurpegi gogorra. Buru gogorra zanta zuen alde horra. Urretxun egin altzun egin zuen zorra. Zozarra hundin taberna antzegoelako.
berriz ere taberna aipatu beharko. Tark tragorik ez zuen uzten ba biharko. Bihar bizitzearen suerte dalako, Iparragirre baina geroratu zaigu. Eta izan du bera berrien testigu. Utzi dizkigu mila kantu, mila diru. Eta bere kantua euritan ari du. Gernikako arbola da bedeinkatua. Arbola baita bera etzen basantua. Arbola goian eta hau belaunikua. Obede gusaioa bertan bukatua.